Ez daukazu ez ere esan beharrik, etxera no. Takitxo, azalpenik eman gabe. Bazoaz? Bai, bano. Zergatik ez da zuen defenditu, Ez zinen bere laguna! Egingo dugu zerbait? Egin zer? Abez batzara joan, adibidez. Adarra jotzen ari zara? Inoiz egin dudan bidain luzena, itxaso gorriko latuetan. Ibili naiz ibili egoaizetan, kasko bat buruan eta bioinetan. Horrela sentitzen bazinan, aurpegira sanbartzen idan koldarra. Txin, joritzen bideoaren gatik da? Mundu guztiak ez du beste konturik. Distraitu egin behar duzu. Pentsatu duzu abez batza zuzentzeaz esan izuna? Ez dut zuzenduko. Itzuliz zor didazun dirua, edo zureak eta anaiarenak egin du. Ez duzu ikusten, poliziari deitu behar diozu. Psikopata arriskutsu bat da, pelikuletakoak bezalakoa. Zurekin obsesionatuta dago, zuzela atatzen ibili da. Bosko, Maren Triniren alaba da. Ezin duzu zerbitzuko batekin maite mindu. Zergatik ez? Giltzak behar ditut. Zer irabazten dut nik? Lagun bere bat. Beteako menigarria. Apa, Zer egiten duzu hemen? Atzo deskubritu nuen nahiko ondo moldatzen dela sandwichak egiten. Bai. Baina ez atera hortik, Gainerakoan oso gaizki moldatzen da, ezta? Bai, desastre bat naiz. Nire lehenengo tatua begizuloa, soinean dut zauria, iragan beletza, tabanoa. Zer gertatzen da, ondo zaude? Bosko arruinatuta dago. Zer? Eskerrik asko lehen egun honetan etortzeagatik. Gaur hasiko gara bez batzak gisa gure arrakasta eraikitzen. Aner? Karazi. Kuskusero. Bueno, faltazena. Albiste bomba batekin ordainduko dizuet. Zuen espediente guztiak dauzkat.